Kaixo, baina tolea naiz, eta nintxe gaude, bildurrezko eta fantasiazko zinemaldean, Donostian. Banik duela ia urte bete, Ajuar Funerario izeneko komiki bat argitaratu nuen, Paginas de Espuma argitaletxearekin, Imanol Ortiz gidoilaria delarik, Fernando Iguasakik burutu zuen ikun labur, bildurrezko ikun laburren errekopilazioa komiki bihurtu dugu, bertako 101 labur, historio labur dira, eta 18 aukeratu ditugu komiki bezala argitaratzeko, eta erakusketa bat prestatu dugu liburutegi nagusian, bertako orrialde batzuen prozesu erakutsiz, eta baita honetaz aparte beste burutu ditudan, ilustrazio munduan burutu ditudan beste proiektu batzuk erakutsiz. Bale, berplika dugu. Ba, badago historioetako bat adibidez, Cruz Buizi izenekoa, erdiaroko monje batek edo kontatzen duen historioa. Orduan adibidez, kasu honetan, erabaki egin duen, ba, komikia arrunt baten konposaketa edo bineta konposaketa auki beharren, ba, erdiaron monjeek buruzen zituzten liburu iluminatu baten antzekoa izatea, ez? Eta bueno, egia esan oso interesgarria intzitzaigun historio bakoitzari ba, tratamendu berezi bat ematea. Nola, ipuin laburrak dian, ba, kolorearekin eta konposaketarekin jolasten egin duen.